Asko da zuei esker Elgoibarko izarrak egin duena. Asko da zuei esker Elgoibarko herriak lortu duena. Asko da bai zuei eta elkarteko gainontzeko bazkidei esker Elgoibarren euskarak eta euskaldunok irabazi duguna. Zuei eskerrak, 1972ko maiatzean, gure seme-alabak euskaraz ikasteko ametsari ekin genion Elgoibarren. 29 ikasle eta andereño batekin legea kontra genitula. Baina ez zinaten beldurtu, eta aleginak merezi zuela erabaki zenuten. 50 urte pasa ondoren, ametsa errealitate bihurtu da. Txikia zena handi egin da. Zuei eskerra. Zuei eskerrak, txikitan euskera etxean, etxetxeko sortea, izan ez genuen ehunka elgoibartarrek ikasi dugu euskera. Eskolan lehenengo eta herriko bi euskaltegietan gero. Eskerrik asko euskalduen izateko aukera eskaintzeagatik. Zuei eskerrak, Pako Juaristi izenak, 1956an sortu zuen gau eskolak, segide izan zuen AEK eta Udal euskaltegia sortu arte. Erderiak ez itotzeko erabaki zenuten gau eskolari eustea, arnaz berria hartzeko. Zuei eskerrak elgoibartarrok badakigu dantzan, eta gainera aukera dakagun danetan dantza itxia gustatzen dugu. Arrokeririk gabe, baina arrotasunez esango dugu Euskal Herriko dantza talde esanguratsuenetako bat daukagula gure herrian. Zuei eskerrak. Zuei esker, dantzarixen onduan beti dago txistulari bat. Antoni Azpiazu hasi zen txistu erakusten bere etxean. Garai hartan, jende asko apuntatzen zen txistua ikastera. 80 ikasle izateraino. Gaur egun aldiz, txistua ez da instrumenturik preziatuena. Behar bada, beste instrumentuak ikasteko aukera gehiago daudelako. Baina gu, saiatzen gara eta saiatuko gara, txistuaren doinuak kalietan zehar zabaltzen, gure herritik desagertu ez dedin. Lortuko dugu! Zuei eskerrak, San Anton eguneko jaialdia grandiosua izaten zen. Eszenatokian, dantza, txistua, baleta, euskal kantak, eta butaketan 1000 pertsonatik gora, urtero. Odeoiko jaialdia aspaldi desagertu zen, baina oraindik barruan daramagu askok bertan bizitako zirrarak. Betirako, zuei eskerrak. Angelekin hasi ginen hitzarekin jolasean, Germanek segida eman kantuz eta solasean. Eskerrak eman gabe zinegon, egun haiek oroitzean, etorkizuna sortzen baitugu, iragana berritzean. Elgoibarko ikastolako ikasleen, garai hartako ikasleen gurasoari esker, konpondu zen oso egoera txarrean zegoen baserri hau. Gurea zen, orain ordura arte, baina gero hainbat herriko ikasle eta irakasle etorri dira ona. Eta hildo beretik jarraitzen dugu ere, alde batera utzi gabe Elgoibarko izarrak egin duen lan izugarria. Ikastolak berari ardura eman zionetikan 1982 urtera arte. Garai horretan ondare historiko deklaratu zen eta berriz erabat berritu behar izan genuen. Eta orain, alata guztiz ere, Elgoibarkoak hemen jarraitzen dute, bai ikasle eta bai irakasleak, eta Euskal Herri osokoak edo. Horrela bada, herriari eta Elgoibarko izarrari, nire eskerrik beroena. Zuei eskerrak lagun artean,
jolasean, euskera Josepa bere sukalde gozoan, eta beste 11 oroitzapen daukagu Gordeta Abixako lau gorremen artean. Inoiz ahaztuko ez ditugun oroitzapenak. Euskara guztiona da, hortaz danon arduria da euskara bultzatzea, eta udalaren ardurare bada. Zuek ere hala erakutsi diguzue, zuek proposatuta sortu baitzat udalaren euskara batzordia. Elgoibarko Izarrako bazkide batzuk proposatu zenioten udalari euskara bultzatzeko batzorde bat sortzea, eta hori eskartzekoa da, karo, eragile lana egin zenutelako. Gure herrisa Elgoibar euskalduntzia danon erantzukizuna dela badakigu, baina askotan hori ere gogoratzea ondo datorkigu. Horregatik, importantia da elkarlanean jardutia. Herri ekimenak eta udalak bat eginda. Bakoitzak bere ardurak izango ditu, bere egitekoan. Baina indarra batu behar ditugu eta lan honetan bidelagun izan, jakinda beti helmuga eta helburua bera dala. Gure herrian euskara bultzatu eta euskararen normalizazioa lortzea. Barreneri buruz, 3 gauza esango nitzuke. Lehenena, astero aukeria daukagula herrixan pasaudian gauzarik garrantzitsuenak jakiteko. Erretratu edarrekin. Bigarrena, euskara utzian, euskara edarrian da erretz irakurtzekoa. Horrek nire ustez etxindagoena da euskeria mantendu eta indartu oso garrantzitsua. Da hirugarrena, Barrenek adar badaka interneten egunero herrixan pasatzen dian gauzak komentatzeko. Erretratu eta bideo edarrekin. Gurean bai esker ni eta nire denda lehen, baino euskaldunagoa gara. Nik euskarak ondo jatzin ez arren. Gurerak etortzen diren euskaldunak eroso sentitzeko ahalegina egin nahi dut. Zuei eskerrak, gurean bai hitzarmena sinatu genuenetik, euskarari beste garrantzi eta pisu bat eman diogu. Orain ez dago gurean bai, baina garai hartan hartako konpromisoak mantentzen ditugu. Atxutxamaika! Zuei esker, gure txikixen eta nerabien aizialdea euskaraz jantzi dugu. Gaur egun gainera, zuei esker, plaza txikixan umeak euskaraz entzutia ez da mirarisa. Gainera, euskalduntasunaz gain, beste balore asko ere landu duguz. Zuei esker zenbat lagun eta jolasin dituten Atxutxamaika. 3 urten itxuanetik ibili naiz bertan, eta ontxe ja ezin izango dut gehiago ekintzetan parte hartu. Baina espero dut antolatzen dituzuen beste ekintze batzuetan parte hartzia. Eskerrik asko. Zuei eskerrak helduen euskalduntza alfabetatzari hautsa kendu eta merezi zuen dizdira ematen saiatu ginen 3 urtez. Horrez gain, euskaltegiko mundua biztaratzen ahalegindu ginen eta batez ere euskara ikaslei gure esker ona azaltzeko balio izan zuen. Zuei esker, euskaltegian ikasitakoa kalean praktikatzeko aukera izan du. Ez da erraza euskara ikastia, ahalegin handia eskatzen du, baina merezi du. Mundu berri bat zabaltzen da. Hori bai, euskaldunon laguntza eta implikazioa ezinbestekoa da. Eskerrik asko. Zuei esker, une txarretan burua goian eduki behar dugula ikasi dugu. Herria euskalduntziako bidea ez da erreza eta laua. Koletxe proiektuak geizkirte zitzaigu, eta egin genuen diruzuloa oso handu izan zen.
Baina egoera gogorretan erakutsi behar omen da zer den elkarte bat, eta guk erakutsi genuen. Elgoibarko izarran ordu asko pasa ditugu atzera begira, gure aurrekoei begira. Badakigu gure aurretik beste batzuk izan zirela. Badakigu haiek atzo izan zirelako garela gu gaur. Pedro Miguel Urrusunok, Paco Juaristik, Gotzon Garatek eta beste hainbeste herritarren lanari esker zabaldutako bidean goaz aurrera. Eta gure esku dagoena egingo dugu, gure ondorengoek bidea itxita topa ez dezaten. Zuei eskerrak badakigu herri baten izaerari eusteko ezinbestekoa dela kultura sustatzea. Eta horretan jardun dugu 50 urteotan. Elgoibartarrok euskal kulturaren iturritik edateko ahaleginen. Umien euskal dantzarekin hasi zen nire ibilbidea. Eta haren ondoren etorri dira beste 11 kultur ekitaldi. Hizkuntzak kulturaren babesa behar duelako. Eta kulturak hizkuntza behar duelako erdigunean. Zuei eskerrak badakigu Elgoibar euskalduntzea ezinbestekoa dela euskararen herria osatzeko. Baina aldi berean badakigu Elgoibar euskalduntzeko ezinbestekoa dela Euskal Herriaren atarpea. Horregatik jardun dugu lanean bi planotan. Elgoibarren zentratu gara, batez ere, baina nazio mailak ekimenetan ere gure honena eman du. Zuei esker, mendi irteerak antolatu ziren, kalean debekatuta zegoena mendian egiteko. Zuei esker, baleta edo ingelesa irakasteko eskolak sortu ziren gure herrian. Zuei esker, Txitxilibakio aldizkaria ezagutu genuen, barren sortu. Zuei esker, 11 motivazio kanpaina antolatu zen, Elgoibartarron euskalduntasunaren sugarrei auspoa emateko. Zuei esker, Elgoibartarrok duela 50 urte baino euskaldunagoa gara. Ez dugu munduari buelta ematea lortu, baina gure mundua eraikitzen goaz poliki-poliki. Zuei esker. Eskerrik asko.